Kaixo, Jakin. Kaixo. Zemur. Ondo. Zure bai? Bai, mila esker etortzea gauti Zorratik. Torrenez guztua. Jakin etxebegia nungoa zera. Ni amasa bilabona. Amasakoa, segalaria zaitzeu, nola zertzien mundu honetan. Bueno, beti baserrin dabiltzen zen segandola. Eta gero erruduna, nire anaia izan zen. Erruduna, nire anaia. Bera txapeketan hasi zen, segan ateratzen daula. Eta horren ondorioz, gero herriko festetan. Amasan, apustu txiki bat sortu zen, gu beste bianaren kontra. Han parte hartu nun, gustatu, hortik hasi nintzen. Zer deskubritu duzu segairi esker? Segairi esker bie jatu indet. Bai. Aleman izan nintzen, Suizane bai, Europako txapeketetan. Deskubritu, sega gaz polit bat dala, laun arte polit bat eta momentu on asko. Bidaioiak kriston esperientziak izango ziren ez? Bai, gaina Suiza honetan genitun 17 urte. Ez ginen atera ordu arte hemendikan, eta politia da, gero kuadrilla oso politia juntatu ginen. Hara juteko lan hortan handia oso momentu politiak. Zer euki behar da kontutan gehien bat segan? Sega da esperientzia ez, teknika. Denborak ikasten dagoz bat, eta beti ikasteneko dauna. Uste pazientzia eta lanketa handi bat daola ez, segalari bat resultado politiak lortzeko, hor ni uste hor daola gakoa. Eta belarra behar da, Bai, belarra, eta gero launtzaileak bai behituzu. Zuri launtze, bai zorroztaileak, bai belarbiltzaileak. Osea, belarra epatu zergatik sega kirol bat dela esan dezakegu gugea gainera euskal kirola, baina ez da pilota bezala, pilota edozein momentuan agotu dezakezula belarra azita egon behar duen. Bai, oida, azkenean segak kiroletan beste zenbait kirolek aukera gehiago ematezu ez, aizkolaria, garri asotzaileak, negun edo festetan, edo azkenen badukazu antolatzea, baina sega daukena da, badagoela hor uda berri, txapeketak hor izaten dira, ekaina uztaile bultan, horren beti belarran pendiente daude. Gauza bat, fondoan musika entzuten bada, kaleko musika da, Bai. Tolosak oinoteri pasazian, baina Donostin gaur daude inoterik. Gure gauzoan inoterik daude bai. Zer eduki behar da, igual esan jazu baina, zer eduki behar da gehien kontutan segan? Kontutan, segan adibidez bitxapeketa mota daude ez. Tradizionala esaten duena da, hemen Euskal Herri mailan jokatzen dena, dela kilotan, azkenen ordu bete baten, zenek bilar kilo gehiago biltzen duen ez. Hori da tradizionala, eta gero dago nazioarteko eran azkartasunen eta txukuntasunen egiten duten txapeketa bat ez. Horren berriz, denbora azkarrenen moztu behar da, baina aldan txukunena esango genuke. Urtzuko zenenak gako bat jarretzek beti jartzen den gako edo situazio berrizina. Segalariak ikusten ditugu belarrak mozten aizko guntatzen zego ikustea, baina beti egongo da morzolo bat esango dula. Errez iritsi da baino, eta erreza ez?
Bueno, beti izaten da. Publikoan entenditu Hori izaten da. Gu normalen tokatzeko atrebeskoa. Garai batekoak egiten zuten, esaten dute. Garai baten bai, segalarik, oaingo gaztek eta legoan batek ala esan ziten, granjako segalarik inala esan ziten. Bueno, segala hona da gaztea gehala. Oida. Azka irakurri beste gauza batzuk egiten nahi zuen, baina honela gutxi astea zuz edukitzen du egonka moduko batez. Bai, txapelketatan. Txapelketatan horre asteasun bulano baserria hor zelai oso hona daude eta hor jokatzen dira normalen Gipuzkoako eta Euskal Herriko txapelketak bai, hor jokatzen dira. Zer egiten dizu segak? Segak, lagun asko. Momentu asko eta lagun asko. Zu jutezea saio batera edo txapelketa batera, eta zer da leheneko gauza egiten duzuna behin iritzita. Belarra ikuskatu, abertze egoeratan daun. Gero azken finean sorteo egiten da, ze tokatzen dizu, baina aurretikan ikusi burun sartzeko, ze nola sail bakoitza nola dagoen, hori burun eramateko. Zeran belarra mozten aizean egean guk ikusten dugu zuek mozten oso ona, oso polita, baina bagutik emozio pila bat, mutatariko pila bat, sentsazio pasako zaizue kopurtzetik nola kudeatzen zu hori momentua. Hori da zaila ez, ondo kudeatzen, hori da zaila, Hasieran izaten da horreneko nervioa ez, azkenen izerdia pixkat lertu arte eta zure lan hortan sartu arte, ezta? Orduan, gero azken binean zorrotzaile bat eta lautzaile bat ematen dugu gure ondon, orduan gariak lautzen dizu ez, zure gora beroik ondo ematen ez, askotan azkarra izozenen geletu bat zitzaizue, oso baju zozen edo gainbera zaudenen animatu itxizue ez, azkenen hori da, talde lan baten, ez da, askotan segan ikusten da kirolaria bakarrik, baina zure ondun daudenak talde bada, orduan landu dituzue, momentu honetan, euste eta momentu zailetan aurrera etatzen. Ez da gustatzen galdetzea ze zelaiekin geldituko zinaken, baina esatzeragatik esan zelai bat. Zelai bat, lehen komentatu duen nahi ez? Asteazu. Nik txapela irazi nun zelai adibidez. Hoi, nuzik gehatzea zeneazu ezagutzen ez, nuzik gehatzea hori. Hoi dago, asteazu erretikan, ernioa biturri hotz, hor erdibiren eskubita hartuta. Eta nolako gogatzen duzu egun hori? Ondo. Ni uste. Irabazita. Inoiz ez bezala, ez? Aurrenekoa zan da azkenekoa ere, momentu, oso eufori bat, sinistez ez zuen laino baten bezala. Eta zein izan zen lehenengo zelaia? Lehenengo zelaia Aizarnan izango zen, Aizarnan, 21 urtekin parte hartu nuen lehenengo txapelketan, izango zen. Ofizial txapelketa baten, bestela berez lehenengo zelaia, herriko plaza. Komentatu dugun zera esperientzia, teknika, baina zera zapagute zerbait ikasita dakazuelo egita edo. Kirolaz esan diazu? Ikasketaz edo lana. Ez, ni iturgintzan nahizen naiz, nire enpresa txiki bat, bi lagun gara, azken finean, eta hortxe, iturgintza lan egiten. Zuko izaitzen den, Augustiaz
aparte, zure zaletasunak ere edukiko dituzu. Bai, bueno, ez nahi ni hola, herrikirola dut, zaletasun handi bat, eta gero, usatzen zaitena da, baserri mundun, baserri bizi gara, eta, bueno, baserriko animalikin eta horiekin gozatzen du. Zer musika entzuten duzu? Ziketixa, eta bertsoak asko. Jo, bertsoak ze polita. Bai. Nire asko gustatzen zen, gehiago eta jarri beharko nuke baino, bai, asko gustatzen zen. Nire bertsozalea naiz. Badakit, ez zela asmatzailea ez, adibinoa ez da sobria, bueno, igual bai, baina segurua zen, baina nola ikusten duzu zure burua hemendik urte batzuta, zer gustatuko litzaizuke egitea. Bueno, oain bezala ere ondo bizi naiz, hola ustea ere gustoa, hola ustea ez dakit. Ni konformista naiz, nahiko konformista naiz da, bueno. Gustatu, kirolari bezala gustatuko litzaidak agian, apustu handi bat jokatzea igual, horrelako zerbait ez. Baina, bueno, bestela berriz, ez daukatulako erronka handik. Jakingo ez nuke esaitu xegar, zein izan den zure helburua. Bueno, beti izan den helburua txapel bat lortzea, ez? Ni uste hor gabiltzan guztiok amesten deula, ez? Txapel bat izateakin. Gipuzkoako bat daukat eta, bueno, guztua, no? Alde hortatik, Euskal Herriko falta zaitena. Oiak bat, gero pixkat pendiente. Xerrelaria zaiteo, indugina ere, zaletasunak izan ezkiazu, baina gizakia ere bazea noski, eta gizaki bezala zure kezkak edukiko dituzu, zer esango ezenuke diala loa kentzen duzkizutek baburik. Bueno, nahi loa kentzen zaila da, egia esan. Bai? Nahi loa kentzeko... Ez, bueno, oain gauden egoera hau ez, adibidez. Pandemia, bueno, mateo... Bario di ez, gainditu dula pandemia, agiala gainditzen, ez, moztakit. Baina, bueno, gerra dela eta bedala, eta, bueno, mundua bilen bezala, ez, pixkat. Gu eskertzen duzugu momentua mugakin izatea, eta mila esker. Zuri. Bene hortzea bat. Bilaliko diego agur gure ikusle. Ai, edo. Agur. Aio, zaitu danok. Aio.